Bai, baina, Jainkoarengan sinesten dut. Bai, baina, Urteak dira erantzunari uko egin niola. Garai batean, zerura begira, bere existentziaren froga bat eskatu nuen, baina ezein jainkozko ezer gertatu. Zerura begiratu nuen berriro, eten existentziaren froga bat erregutu nuen, baina berriz ere, ezein behin betiko ezer gertatu. Orduan, lurrari begiratu nion, eta ulertzeko gai ez naizen seinaleak ikusi nituen. Ez gurutzea, ez eliza, ez da kanpaiotxak ere. Misterioa, ene alaba, zeusera.